Capullà. Uf. Así con gana. Venga. Edo ateratzen nintzen, edo estanda egiten nuen, hori ere, eh? Behar nahi joen ja, hori lehenengo mailan jartzea, lehenengo lerroan, lehenengo, ez? Edo non, edo atera zaitez, edo... Eta hasi, bueno, kanpaina hasi zen, pues, armairutik ateratzeko kanpaina bat. Eta esan nuen, ostia, hemen daude, ez? Eta ja, egan, agertu zen ere, ez? Gehi mugimendu parte bat hasi zala hartzen ere oso eredu janki hori kapitalista gorputzarekin hola eredu hetero arauatik inposatzen diren ereduak ba pizka bat gure gana etorri ziren ere, hola, ez? Eta orduan pizkati egon zen bertsio hori, ez? Gai eta lesbiana, baina hetero arauen eredu horretan, ez? Eta gu ere hori apurtu nahi genuen. Gero oso harreman estua izan genuen mugimendu alternatiboarekin, okupazio mugimenduarekin, hemen Iruñan gaztetxea izan genuen, 10 urtez, egin. Izan zen oso espazio askatzailea, oso harreman estua izan genuen, egin genituen jardunaldiak, egin genituen bueno, hitzaldiak, egin egundoko festak egin ziren, festak gainera irekiak ziren. Pizkanaka hasi ginen konturatzen, intsumisioa mugimendua ez zuela ere oso kritika handirik egiten ejertzitoari, maskulinitate eta gizonkeriaren eta sexismoaren inguruko kritikarik egiten, hola. Eta, gara, jarri genuen, ba, epaileen aurrean esanez, ba, gu marika ginela, eta ez genuela onartzen beraien baloreak, beraien kodeak, eta ez genuela ere prestazioa egin nahi, gizarte ezagitu homofo batean edo.